Zer mausatxo? Olatzek ez dite zer kontatzen. Ondo, besterik gabe. Atzo gertatutakoa hitz egin behar dugu. Nik Gorkarekin nagoela eta gertatu zena akats bat izan zen. Zer? Olatz, ni musu horretan nengoen. Gauza asko izan zen. Baina ez zen akatsa izan. Jakin duzu zehoz erkepari buruz? Kameretako irudiak harrapatzen ari zen. Diru hartu zuen harrapatzen lagunduko digu. Ez kontatu nirekin. Zergatik ez diguzu lagundu nahi. Ez dut ezer jakin nahi. Kaso, pertsona bakarra dago bulegoan bakarrik egon zena. Ez ezinezkoa da. Nik ez nion pintadarik egin eunateri. Pintada bat egin zion eunateri autoan. Bueno, hori da alaitzek esaten duena. Arene, mutil hori ez da fiatzekoa. Beio, ez daukagu bera izan zenaren progarik ere. Zerbait asma ezakegu ekipotik botatzeko? Beio, baina ze esaten ari zara. Bueno, batzutan helburuak bitartekoa justifikatzen ditu. Nazkatuta nagozuta. Hale, noiztik ez duzu jaten? Zuri bost. Malen! Esan zerbait norbaiti eta ez dizut berriz hitz egingo bizitza osoan. Eta ez dago kobazulotik ies egin eta mundu erreala ikusteko modurik. Nahiago dute paretari begira, esklabotuta bizitzen jarraitu.